Ongi etorri nortasuna sarean 2023 jardunaldira. Dagoeneko jakingo duzuenez, Tapundu Kooperatibak antolatzen du jardunaldia urtero eta honakoa 8. edizioa da. Gure sorreratik garbi izan genuen gure buruak edo gure ezagutza elikatzeaz gain, jendarteari ere zerbait bueltan eman nahi geniola, modu irekian, doan eta euskaraz. Eta hortik jaio zen nortasuna sarean. Esan dezakegu, 8 urte hauek pasa ondoren ere, hasierako gogo eta ilusio berdinarekin jarraitzen dugula. Irabazi asmorik gabeko jardunaldi honetan, urtero gai ezberdin bat jorratzen dugu, baina beti ere gure jarduerari lotutako gaiekin zerikusia dutenak. Hau da, komunikazioa, webguneen garapena, diseinu grafikoa, multimedia edo formazioa. Hitz egin dugu sarean ikusgarri izateaz, markagintzaz, online salmentaz, testuaren garrantziaz, krisi garaiko komunikazioaz edota influentzerra izateaz. Aurtengoan, horri guztiari gehitu beharreko zeharlerro bat hartu dugu ardatz. Komunikazio parekidea edo hobe esanda komunikazio parekidearen miopiak. Izan ere, betaurreko morez sarri hitz egiten dugu eta bistan da bere garrantzia. Baina ustez jantzita ditugun betaurreko horiek ondo graduatuta alditugu. Errebisi horik pasatzen aldiegu. Horretaz guztia zariko gara gaur, gure begirada eguneratzen lagunduko diguten aurtengo 6 gonbidatuekin. Esan bezala, aurtengoa 8. edizioa izango da, eta esan genezake nortasuna sarean jardunaldiak badaukala bere nortasuna, egiteko modu bat eta izateko modu bat. Elkarlana dugu oinarri eta hau ez litzateke posible izango gure bidelagunen eskuzabaltasunik gabe. Santelmo Museoa, Berria Egunkaria, Antza Komunikazio Grafikoa, Bira Produkziak, Puntu Eus Fundazioa eta Itziar Bastarrika. Eurekin izango da posible aurtengo jardunaldia. Eskerrik asko. Aipatu baita ere, jardunaldian zehar, Goreti eta Puntutarra marrazten egongo dela, hemengo txoko honetan, eta bukaeran izango dugula bere obra edo bere lana ikusteko aukera. Eta noski, zuekin egin nahi dugu nortasuna sarean jardunaldi hau, gure helburuetako bat bada, zuek ere bertan parte hartzea, bai ondoren zabalduko ditugun tarteetan, galderak edo ekarpenak eginez, edo sare sozialak astindu. Horretarako, nortasuna sarean traola erabili dezakezue edozein sare sozialetan. Ohartxo bat, eskatu nahi dizuegu, hemendik atera aurretik, karpetan topatuko duzuen inkesta hori betetzea eta sarrerako mailan uztea. Eta sarrerako azalpenak emanda, goazen aurtengo gaiari heltzera. Programan ikusiko duzue bi atal nagusi dituela gaurko jardunaldiak, asteko bi hitzaldi izango ditugu, bi hizlarik Asunta Ierdi Olaizolak eta Maider Galardi Fernandez de Agirrek bakoitzak 20 minutuko hitzartze bat eskainiko digu, eta ondoren lau mahaikide izango ditugu, eta horiekin elkarrizketatxo bana izan ostean, galdera batzuk partekatzeko aukera ere izango dugu. Bigarren zati honetan, beraien esperientziaren bidez, edo egunerokotasunean murgilduta dauden proiektuen bidez, ikastea izango da helburua. Bigarren zati honetan, gurekin izango ditugu Arritxu Iribar Egaina, Josu Aztiria Urtaran, Jone Amonarri Zubeldia, eta Tania Arriaga Azkarate. Beraz, eta gehiago luzatu gabe, has gaitezen hitzaldiekin, has gaitezen Sorgin Loreko Asuntarekin. Ezagutu dezagun gehiago bideo honetan. Asunta Ierdi Olaizola donostiarra da eta Sorgin Lore elkartean berdintasun aholkularia da. Historia ikasketa ditu eta bere ibilbidea lankidetzan eta Aldaketako hezkuntzan egin du. Duela 5 urte sortu zuen beste kide batzuekin Sorgin Lore. Kultura parte hartzaileak, ekitatea eta kultura artekotasuna sustatuko dituzten egiteko eta bizitzeko modu berriak lantzeko asmoz. Formazioa, aholkularitza eta dinamizazioa jorratzen dituzte, pedagogia feministatan oinarrituta eta Eraldaketara bideratuta. Arratsaldeon.
Bueno, aurkezpen horren ondoren, ja ez dezute zer gehiago jakin behar Sorgin Lore edo niri buruz. Orduan, lehenik eta behin mila esker antolatzaileei hemen egoteko aukera emateagatik, eta zuekin eta beste islarikin batera ba, espazio, partekatzeko espazio hau antolatzeagatik. Zuzenian gaien sartuko ea, diagnosi txiki-txiki batekin, bale? Muitu beharko zeate. Orduan, ai, barkatu. Bost baiestapen egingo ditut, eta bat egiten bazute baiestapen horrekin, altxa, bale? Feminista sentitzen naiz. Bueno, kasi-kasi kuorum. Sortzi hemen zerbait berezia jartzen du nire sareetan. Bueno, ondo. Noizbait, lankidekin egonda, iruzkin feminista bat bururatu eta isildu naiz. Ez dut esan, ongi etorria ez zela uste nuelako. Nire iruzkin feminista agian... Bale. Genero ikuspegia dela eta, saretan zerbait publikatu aurretik, zalantzak izan ditut. Homo? Bale. Azkena. Esan dizuet diagnostiko laburra izango zala. Musika entzuten dudanean, dantzatu behar dut, ze bestela ez da nire iraultza. Hemen? Atzutitu! Aber, ikusi behar nura bere gila zan edo ez. Bale. Ondo, listo. Barkatu. Bale, gaur egun, gure azalpen esan duten bezala, gure jendartean berdintasun inguruan aurrera pausa handiak egon dira. Baina alor materialen eta kulturalean oraindik asko daude emateke. Gure ustetan feminismoa hortan, horretako, ez da soilik jorra dezakegun gai bat. Eta paregi datzuna ez dira soilik kopuru batzuk, kuota batzuk lor dezakegunak. Baizik eta egitura eta iruditeria sakonki eta zeharka aztertzeko eta eraldatzeko estrategia. Eta aztertze eta eraldatze horretan komunikazioari ezinbestekoa da erreparatzea, bai? Hemen aditu asko zaudete, komunikazioa lorrean. Zertaz ari gara komunikazioa esaten dugunean edo komunikatzen gaudenean? Azkenean, komunikatzen dugu une oro, era askotan, batzutan komunikatzen dugu konturatu gabe ere, komunikatzen dugu pertsona bezala, komunikatzen dugu erakunde bezala, eta komunikatzen dugu gure sistema edo gure komunitate guztiekin, bazkidekin, jarraitzaiekin, taldekidekin, guztiekin. Ez bakarrik dimentsio batean, bai? Komunikatzen dugu hitzez, komunikatzen dugu irudiekin, eta baita ere tonuarekin, isiltasunekin, posturekin, jaskerakin. Gure posizionamendua mezu bezala dijoa ez bakarri gure hitz hoiekin edo gaur egun gure saretan, gure webunetan, ere dijoa aukeratzen dugu islariekin, tertulianekin, aukeratzen dugu erreferentekin, aukeratzen ditugun ordezkariekin, buru edo zuzendariekin. Hori dena komunikatzen du gure mezua, gure feminismoaren posizionamenduaren inguruan. Baita ere bilerak dazkagunean, klaseak ematen ditugunean, amaiketako hartzen degunean, zein iritzi ematen diogu garrantzia, zein ahotsa ez dugu kontutan hartzen, ze txistei egiten diogu parre. Bai? Hori dena komunikazioa da. Orduan, gure enpresetan komunikazio parekiden alde egingo badegu, badakigu hau dena, hau guztia, kontutan hartu behar degula eta lana hartuko digula. Orduan, importantia da hasi aurretik edo ja hasia bazeate, ba, martxan zaudetela oraintxe, galdera bat egitea gure buruari. Eta da, opa, barkatu bezaldean, no? Zergatik, ze mugitzen gaitu? Zergatik egingo dugu komunikazio parekidearen alde edo martxan jarriko gea bide horretan. Hainbat arrazoi egon daitezke, ezinbesteko iruditzen zaigulako, marketing estrategia delako, berrikuntza estrategia delako, legeak behartzen gaitulako, orduan bai edo bai egin behar dugu, frogatzeko prest gaudelako,
diru laguntzak eskatzerakoan edo lizitazioak eskatzerakoan baremazioan puntuak ematen digulako, bai? Denak aldia zilegi izan, baino hobe da zintzo izatea gure buruakin behintzat. Ja bestekin, ez dakit, baino enpresan barne hobeto zintzo izatea. Ta galdera honekin lotuta beste galdera bat dator. Noraino nahi dugu iritsia postu horretan. Azkenean edozein enpresan, edozein erakundean eragile edo plano asko daude batera, ez? Eta da ni eta taldekide bakoitza banan-banakoa, ekimena edo enpresa edo erakundea eta kanpo eragileak edo herritarrak. Bakoitzak bere espektatibak eraikiko ditu. Orduan, gardenak bagea gure apostuaren aldeko arrazoian eta gardena bagea noraino iritsi nahi dugun horretan, erresago izango da espektatibak orekatuak eta neurtuak izatea. Bai? Ze batzutan abiatzen dugu prozesu bat zen dugu, orain berdintasuna, eta bakoitzak imaginatzen du imaginatzeuna. Orduan, hobe garden izatea hontan. Ze erresistentziak ere egoten dira. Jakingo esut. Erresistentzia oso arrunt bat da ez dut behar. Duk ez dugu behar. Ez dugu behar. Badirudi, ezaugarri batzuk bermea diela, ba, ja, bide zuzenean gaudela, adibidez. Kooperatiba gara. Edo, ba, euskalduna gara. Orduan, pues, ja, zuzena gea. Edo, langile guztiak emakumea gara. Eta ere ez dugu behar. Bai? Hori da erresistentzia mota bat. Beste erresistentzia batzu dira, ba, enpresaren edo erakundearen interesagatik, ez? Ba, krisian gaude, orduan hau ez da lehentasuna. Edo helburu nagusitan ez dago jasoa eta honek denbora eta energia kentzen digu. Edo oso zaila da, ez dakagu jendia formatu ontarako. Beste resistentzi multzo bat. Eta gero badaude ere erresistentzia izkutuak, ez? Bai, ados gaude, baina ez dugu ezer egiten. Edo ados gaude, baina erabakia paraleloki hartzen dira. Eta orduan, ba, ez guaz aurrea. Gutxiagotan, agian topatu dezute, erresistentzia oso gordinak edo parez-parekoak horrela. Hoiek, gutxiagotan daude ez dira politikoki zuzenak gaur egun orduan, ez dira ematen, hainbeste. Hiru plano hauetan ere, koherentzia bilatzea importantia da, ez? Azkenean, kanpo-barne koherentzia hori, ze diskurso dakagun ofiziala eta gero ze antolamendu kultura dakagun. Ze irudiak erabiltzen dugu webunean eta gero ze pertsonak aukeratzen dugu zuzendari edo ordezkari bezala. Bai, horrelako asko daude, ez? Batzutan erakundearen apustu da, baino jendia ez daka formakuntzarik. Orduan, egokia da koherentzia hori bilatu nahi badegu, ba, langilei ere nola daiteko sensibilizazio edo formazio egitea. Koherentzia badakigu ez dala zerbait, da utopia bezala, ez da zerbait lortuko deguna, ze perfekzioa ez da existitzen, baino da zerbait laguntzen diguna urratsak ematea. Bai? Eta koherentzia bilatze horretan, gure ustetan, badaude hemen miopiei buruz hitz egiten da, ez? Baina batzutan dakagu miopia eta dakagu astigmatismo eta dakagu hipermetropia eta dakagu presbizia. Orduan, importante dira beste lente batzuk gehitzea feminismo orokorrari edo. Eta hau dira ezbitartasuna eta intersekzionalitatea. Bai? Nolabait komplejizatzen du kontua, baina eske bizitza komplejoa da. Bi ikuspegi hauek astintzen dute nolabait normaltzat jotzen deguna. Edo naturala bezala emain zaiguna eta ulertu deguna. Eta horregatik dira interesgarri, azkenean zalantzan jartzeak bideratzen gaitu edo albitetzen du eraldaketa. Bai? Ezbitartasunak, ez gea sartuko honetan, ez da horri buruzko jardunaldia. Bakarrik ekartzen nun honea, ze azkenean komunikatze zutenean, ez dakit komunikabidetan, edo zeren mutatik zatozte, baino genero eraikuntza bitarra, importantea da zalantzan jartzea.
ze ezaugarri eman zaizki, ezaugarriak eman di, kategori horiek ere ikidia bitarra, noski? Baino baita ere finko, egonkor, sendo bezala. Bai? Eta bizitza askoz dinamikoa da eta askoz aukera askotariko daude. Gainea, kategori finko hoiekin lotu dira espektatiba batzuk. Zeineri ez leituta zenolako lanak. Eta horrekin zeri ematen diogun balor ere, bai, ze lorpen, ze lan, ze gorputz, ze desio, ze kirol, ze dan arrakasta. Hori den, horri guztiari pixka buelta ematea, importantea da komunikatzen dugunean. Eta zeri ematen diogun tokia eta garrantzia horren inguruko gogoeta. Ze ezbitartasuna irekitzen digun olabait aukera ezberdinak eta disidenteak irudikatzeko, gorpusteko eta bizitzeko bidea. Bai? Feminismo eta feminino eta maskulinotik haratago. Ez dut irakurriko hori dena. Bai? Bestia intersekzionalitatea ez dakit ezagutzen dezuten edo ezaguna egiten zaizuen edo ez. Azkenean da tresna bat aztertzeko, ulertzeko eta nolabait erantzuteko dauden pertsona bakoitza, pertsona bakoitzaren baitan gurutzatzen dien hainbat ezaugarri, zapalkuntza, ardatz eta egiturako elementu duei. Irakurketa kritiko bat proposatzen du honen inguruan, eta honek zertara ematen gaitu, ba, ez pentsatzia berri bat ematen degunean, edo ez dakit, hautagai bat bilatzen degunean, edo zein gauza egiten dezutela egiten zuen. Ez pentsatzea badator gizon bat, gizon guztiak diala berdinak, hijitu guztiak dira berdinak. Hori, kolektibo bakoitzaren baitan, desio, behar, errealitate oso ezberdina daude. Gero, gainea, hor dago beto esan da, bai, horren nago, hor dago beto idatzita. Pertsonak ez gea inolaz ere etiketak, eta gutxiago etiketa bakarra. Orduan, ez da nola naiz LGTB kolektibokoa, ja naiz etiketa hori. Eta gainea etiketa horiek ez dira betirako, batzuk bai, porque ni jaio naiz azalonekin hori betirako dakat. Baina beste gauza asko dinamikoa dira. Orduan, hori ere apurtzen du. Apurtzen du ere idei bat dakagula oso barneatuta, gizon txuri heldu klasertainakoari gertatzen zaiona da munduari gertatzen zaiona. Pues ez. Bai? Munduaren gehiengoa ez da hori. Orduan, munduaren gehiengoari gertatzen zaiona ez da hori. Orduan, laguntzen digu pixkat puelta ematea ideia guzti horiei. Eta ere batzuk kritika egiten diote ikuspegi honi, bakarri egiten dula deskribapena, edo, bueno, algaitu eraman haratago, ze aliantzak bilatzeko ere balio du. Agian, nire kolektibo guztiekin ez naiz berdina, baino interesa batzuk eta borroka batzuk aman komun eukiko ditut, eta agian beste pertsona batzuekin beste sinergia puntuak eukiko ditut, eta agian gutxien espero deten hoienkin edo hoien gandik. Bai? Orduan, importantea da botere harremanak ardatz bezala hartuta ikustea aliantzak nondik nora dien. Eta guzti hau, ba, erreferenteengan garrantzia daka, ze referenteak erabiltzen dugu gure komunikazioan. Gure gida liburutan, gure artikuluetan, gure egiten dugun edozein gauzan, ez? Azkenian, ezbitartasuna eta intersekzionalitatea, eta feminismoa noski, bi hoiekin batera, barneratzeak nolabait irekitzen digu abanikoa, ez? Espektroa irekitzen du. Eta irekitzeaz gain, gero, orain galdera asko daude. Bai? Orduan, beste galdera badakagu, zer eta zertarako eta noiz gonbidatzen dugu, edo ekartzen ditugu referente berri horiek. Pertsona razializatuak arrazakeriari buruz hitz egiteko? Emakumeak emakumeen gaiei buruz hitz egiteko? Bai? Guk ematen dugu tokia edo uzten dugu tokia hartzen. Ere,
ezberdina da, ez? Bakarrik gonbidatzen dugu guk nahi degunari buruz hitz egiteko, edo uzten dugu nahi duten gaia ekartzia. Eta gero, claro, gertatzen da referente batzuk hor daudela, ez? Referente feminista batzuk hor burrukatzen eta askotan ez ditugu zaintzen. Oso gogorra gea. Epaitzen ditugu, espektatiba guztiak hor jartzen ditugu eta ez gea kontuatzen beraiek horreoti, bueno, ez gea kontuatzen edo kontuatzen gea baino jarraitzegu. Beraiek horreotia denon mesederako dala. Bai? Eta beraiek erretzen badia, ba guretzako kerro ere bai. Orduan hor zaintzea ere importantea da, daudenak zaintzea. Eta beste referente batzuk daude, daudela gertutasunean, egunerokotasunean eta batzutan anonimo hoiek ez dira VIP. Orduan ez dira referente, bai? Baina hoiengandik ikastea ere ba garrantzitsua da. Eta bukatzen gaude. Importantia da hau dena bide bezala ulertzia, prozesu bezala ulertzia, ze konsientiza merga, ze abia puntuan gaude, pertsona bezala, enpresa bezala edo erakunde bezala, zergatik muituko gean, noraino nahi dugun muitu mentzat hasieran, eta jarri lorpen mailakatu batzuk, eta horrela aukiko dugu arrazoiak ospatzeko, eukiko ditugu aukerak ere hautemateko ba zailtasunak hemen, edo behitu erresistentzia hau ez nun espero, edo hemen ataskatu gea, edo behitu hau hemen ze aliantza berria ze interesgarri. Bai? Hori dena, bide hontan gertatu leike nola, gai hau, dago pilpilean eta horregatik nortasun zareak antolatu du jardunaldia, galtzea kontzeptuetan, eta batzutan liatuak izatea eztabaida teoriko eta ideologikoan oso importantea diela, baino hortaz gain egin behar dugu entrenatu. Eta praktikatu, eta hankasartu, eta berriro. Bai? Eta esaten duten, ez edo behintzat niri, esan diate, 21 egunez zerbait egiten bada praktika bezala gero ohitura bihurtzen da. Ordun egin behar zute etxeko lana jarri, eta martzan hasi. Bale? Eta ja, mila esker, zerbait gehiago nahi bezute jakin guri buruz, edo harremandan jarri, hemen da webgunea, eta listo. Eskerrik asko, Asunta, beharrezkoa dan kokapen teoriko politiko hau emateagatik, ez? Eta gaurko gaia lurreratzeagatik, norbaite galderaren bat egin nahi badu, betiko tentsio momentu hau, gaindituko dugu, ez dugu forzatuko. Ez, gero dago denbora bestela, egon bat, egon bat artea, aria, bai. Eskerrik asko, Asunta. Bai. Eta jarraian, gure bigarren izlari Maiderrekin jarraituko dugu, ikus dezagun bere aurkezpen bideoa. Maider Galarti Efede Agirre kazetari eta ikerlari lasartearra da. Zientzia politikoak eta soziologia ikasi zituen eta antropologian eta kazetaritzan egin izan du lan. Gatazka politikoa eta feminismoa lantzen ditu batez ere. Berrian, kazetari lanetan aritu da, baita Berria FM podcastean ere. Pikara magazinen eta Klitxo atari digitalean kolaboratu izan du. Egun, tesia egiten dabil indarkeria politikoa jasan dutenekin. Egiteko modu feministak interesatzen zaizkio eta ikusgaitasunetik egiteko moduetara gogoetan ari da. Bueno, illo aurretik ja lotxatu naiz, baina oain haber remontatzen degun hau. Nire bigarren abizena Fernandez de Agirre da, bazpare, ama hortik ikusten nahi baldin bazea, nahi zutaz aztu, baina abizena luzea da, eta hoxe. Badakit hemen bazaudetela kazetari batzuk, eta badakit bestela ere, ba, bueno, kazetari itzan edo komunikazioan aritu zeaten batzuk ere bazabiltzatela, eta feministak zeatenak, eta jarduera hortan feminismotik ari zeatenak bazaudetela ere, bai. Orduan, bueno, alde zaurretikan esan, lehen bideoan aipatuan bezala, nik ez kazetaritza ikasi eta ez dut komunikazioa ikasi, baina hortan jardun naiz, eta bidean ikasitako alden Asuntak aipatzezun bidea, ba, bueno, ba, bidean ikasitakoa edo ekarriko dut
ona. Niretzako zertaz ari garen kazetaritza feministaz ari geranean, argazki hortaz ari gera. Hori da, 2019ko jardunaldi feministetako komunikazio lantaldea osatu genuen ekipoa, baten bat faltako da igual, baina gaude berriakoak, nila ez nao berria, baina berria FM berria jaio da, aprobetxatzeet parentesi hau. Gaude berriakoak, baina badaude argiakoak, garakoak, elsaltokoak, pikarakoak, eta noski jardunaldi feministako komunikazio lantaldea ere bai. Esaten niretzako hau dela kazetaritza feminista, ze askotan kazetaritza irudikatzen dugu oso lan bakarti bezala, askotan esklusibak eta lortzea orain arte atera gabeko informazioak eta horre guztiak ematen du importantzia handia dakala eta izen bat edukitzea batez ere gaur egun sare sozialen garaietan pixu handia daka. Eta ni konturatzen naiz, nire Twitterra esate baterako egunero elikatu behar detela iaia, izen hori eukitzeko, ez? Kontrastean, argazki honek adierazten du kazetaritza posible dela nik Maian Etxoperenarekin saila konpartitu genunean, eta esate genuen biok antzeko perfila, biok politika sailean, baina feminismotik gatoz, eta zergatik ez ditugu gauza lau eskutara egiten, ez da? Eta Maiterekin berdin nik uste egiletza konpartitu hoiek badiala bide bat, beste aitortza bat emateko ere egiten dugun lanari, ze egiaz ez da ezer hainbakartia, ez luke izan beharko hainbakartia. Edo nola ere, kazetaritzak izaten segitzen du nahiko eremu maskulinizatua oraindik, zergatik esaten dut hori, eta ari naiz nik ezagutzen deten komunikabideetaz, eta ari naiz, eta hemen azpimarra jarri nahi dut, egunero informazioa produzitu behar duen kazetaritza motaz. Beste gauza bada, arnaz luzeagoko kazetaritza egiten baldin badezu, edo bereziki espezializatuta baldin bazaude genero gaietan esate baterako, ez? Baina eguneroko informazioa sortu behar dezunean, askotan aintzat esten ditugun edo balioan jartzen ditugun sailak, badia politika, badira ekonomia, badia nazioarteko informazioa, eta ez hainbeste eguneroko gaiak, kultura depende agian Euskal Herrian desberdina da, baina badaude sail batzuk pixu gutxiago dutenak, kasualitatea pixu importantea daukaten sail hoietan oraindik izaten jarraitzen dute kazetari gizonezko asko, eta egiteko moduak ere askotan oso balore maskulinoetan edo oinarrituta daude. Zakit, elkarrizketa bat egiteko momentuan, nik eukiko banu politikari bat, seguraski jungo nintzateke akutsilloa de güello, ez? Galderak pasatu gabe eta sorpresaz harrapatu dezadan, eta barreta kontrara batzuetzen, bietatik tokatu zait, kontrara iruditzen zait askotan ere informazio osoa berazgarria jaso dezakezula, beste erabateko konfiantza giro bat sortze baldin badezu elkarrizketatuarekin. Zergatik ez, batzuetan, eta hau badakit badoala kazetaritzaren dekalogoaren kontra, baina zergatik ez elkarrizketen gidoi aurretik pasa, edo narratiba elkarrekin sortu alizatea, ustete horrelako eremu seguruagoetan, eta batez ere, niri tokatu zaitela indarkeria gaiak lantzerakoan, bai indarkeria politikoa, baina baita ere indarkeria matxista gaiak lantzerakoan, uste etolako gune seguruak sortzea eta konfiantza sortzea elkarrizketatuarekin oso aberasgarriak izan daitezkela, eta agian bestera batera pentsatu behar degula nola egiten ari gean kazetaritza. Eta jakina, eguneroko periodiko bat, eguneroko komunikabide bat, elikatu behar baldin badezu, erritmoak oso azkarrak dira. Ni orain tesia egiten nahi naiz, eta jendea galdetzen dit, ea naizen agobiatzen tesiarekin. Eta nire zede, ni ezagik jendea nondi datorre, baina ni natorre, egunean 10 ordu lan egitetik, eta lanetik bazoazenen, batean badago azken orduko bat, jo, kese, Zaldibarren gorpu bat agertu dela, eta hor geratu behartzea, badeiakiten, eta pauta guztia aldatzen, eta barrez, orduan, erritmoiek noski ez dute laguntzen esaten ari naizen guzti hau martxan jartzeko.
Hori batetik eremuari dagokionez eta bestetik ze betaurreko edo ze mundu ikuskera daukagun. Ni atrebituko nintzateke esatera, naiz eta badakidan gauzak aldatzen ari direla pixkanaka, eta vamos, nik Neronek esperimentatu detelako ere aldaketa hori gertatzen ari dela, oraindik begira androzentrikoa daukagula, hau da, gizonen neurrira egindako mundu ikuskera bat daukagula, eta neurri horri egokitzen gerala mundua kontatzerako momentuan. Horrekin badago beste uste bat, eta igual zuek ja gaindituta daukatzen uste bat da, baino batzutan kazetari feministok aurre egin behar diogun uste horri, eta da kazetaritza objektiboa dela. Bueno, bakoitzak bere pentsaera edukiko du, baina niretzako desde luego kazetaritza ez da objektiboa, eta ez du nien intzateke sartuko eztabaida hortan. Niretzako kazetaritzak izan behar du doitasunezkoa edo rigurosoa, baina objektiboa ezinezkoa da guk gure galbae propioa daukagulako eta guk gure narratiba mundura ekartzen mundura birrera ematen dugulako, ez? Gertakari bat guk jasotzen dugu, guk hori idatzi edo kontatzen dugu, eta gero mundura eramaten bueltatzen dugu gertakari hori. Orduan, karo, nire galbaea da bat, baina ohikoena dana androzentrikoa da. Oraindik eta hori agerikoa da, ba, esate baterako azaletan, periodikotako azaletan, gaur egindetarik eta hemengo esanet, hemen erosi ditzazkegun periodikoetako azalak ikusi ditute kiosko batean, eta egia da, gaurkotasunak agintzen du, eta atzo zentsura mozioa zegon, Espainiako Kongresuan Madrilen, baina azal guztiek gizonezkoak jartzen dituzte lehenengo argazki haundi hortan, ez? Bai zentsura mozioa dala, baina baita ere gero futbolista batzuk azaltzen zian. Ezakit, horrela gai diferenteak, baina beti gizonak ageri ziren. Diferentzia bakarra esate baterako, atzo arrazakeriaren aurkako eguna bazela ere, eta berriak eramandu albiste hori azalera. Gainontzekoek ez, gauza bera iritzi emailetan jarriko egingo bagenu harik eta ze iritzi emaile dauden gaur periodikoetan, ba seguraski gizonak nagusi izango lirateke, eta gauza bera ateratzen ditugun irudiekin edo hautatzen diren irudiekin. Ba ezakit, egin behar baldin badugu salmenten edo prezioen gorakadaren reportaje bat, ia seguru nago gaur egun oraindik aukeratuko genula argazki bat, emakume bat konpra egiten ari dena. Zertan da euskal prentsa? Uste dut euskal prentsa badakala berezitasun bat, eta bai egiten dula alegin bat, iruditeria hori guztia aldatzen alegintzeko. Eta ala adierazten dute, bai ETV-tik hasi eta tokiko hedabideetara, besteak beste sortzen ari diren podcast feminista pila bat, ez? Ematen du orain ezakagu denbora denak entzuteko. Uste dut badakala zer ikusia alare trataerak nolabait euskerarekin sentitzen dugun zapalkuntza linguistikoa, eta bueno, ni ez naiz ari ezer inventatzen, Lorea Agirre eta Idurre Eskizabelen tesitik edo hipotesitik abiatzen naiz hau esateko, badaukagun ez sensibilizazio hori, badaukagu sensibilizazioa genero gaiekin ere. Bestalde, egia da Euskal Herriko mugimendu feminista nolabait gertu badaukagula, ez? Eta nik uste dut hor mugimendu feministari aitortu behar zaiola egin duen lana edabideekin zuzeneko harremana edukitzeko. Eta euskarazko podcast gintza aipatu dut lehen, ala ere galdera da, eta ez da nik egiten duten galdera bakarri, baizik eta behategiak atera berri du txosten bat, eta hor zerrendatzen ditu podcast feminista pila bat, galdera da zergatik genero gaiak edo begirada feministatik lantzen diren gaiak oraindik periferian dauden. Esan nahi dut, podcast bat ez da programazioan dagoen produktu bat, baizik eta zuk nahi ezunean entzun dezakezun zerbait, ez? Ez da prime timeen botatzen den programa bat irratian, edo ez da adibidez Joko Ona podcasta ez da reziklatzen telebistan, galdera da, zergatik. Orduan, periferian gaudela esango nuke oraindik. Hala ere, aitortu behar da, baliabideak ere diala dazkagunak, ez? Eta oso zaila dela
ba ezaki pixkate hau iraultzea uste dut, ari gerala pixkanaka, baino azpimarra hori egin nahi nuen. Betaurreko moreak jarrita eta begirada feminista egunerokoari begirada feminista erantzi nahi baldin badiogu, nire egin zan, nik uste egin zan lehenbiziko gogoeta izan zan, ados, adituak beti gizonezkoak baldin badira, goazen arituak elkarrizketatzera eta kaso emakumeak topatuko ditugu. Neri, ezakin nork esan zian, oin dela pare bat urte, eta horrekin jo, noizu egoratze baldin manaiz, bat zitatuko, porque egia da, denbora guztin berdina errepikatzen detela, eta pena emateit ez gogoratzean nork esan zian. Baina egia da, berriro ere desberdintasuna egite baldin badugu aditu eta arituaren artean berriro ari gehala jerarkizatzen batzuk jakinduria daukatela nolabait edo ezagutza produzitzeko gaitasuna daukatela eta besteena esango genuke herri ezagutza bat dela, ez? Eta ez egu kategoria berdinean jartzen. Orduan nik esaten dut aritua ere aditua badela eta balidoa dala. Beste klixe bat edo aipatzen dena da ez daude emakume adituak. Ez daude edo kontziliazioagatik ez dute nahi, edo ez daudelako aldunduta, edo ezakit horrelako eremuetan egotea koste egiten zaigula eta bar eta bar. Ados, ados, badago sexu genero sistemaren araberako bereizketa eta rol eta estereotipoengatik badago, bueno, eduki egun sozializazio bat, baina hor kontuan hartu beharko genuke ez nolako adian eremu hoiek, zeinek segitzen duen eremu hoietan, eta ez hori bakarrik, niri esperientziak esan dit, ez dala egia, jo, osea, hiru urte ongea Berria FM podcasta egiten, 40 atal egin ditugu, eta eguerden egin ditut etxeko lanak, eta zerrendatu ditut, eta 100 emakumetik gora elkarrizketa, 100 emakume edo gorputz disidente elkarrizketatu ditut, eta gizon ziz bakarra. Gehi, Berriako kazetariak parte hartze zutena puntu edo bukaerako analisi bezala. Eta landu ditugu gaiak askotarikoak. Landu dugu kartzela, landu dugu krisi ekonomikoa, landu dugu greba orokor bat, landu dugu kirola, landu dugu gurasotasuna, landu ezakit, ez? Askotako, askotariko gaiak. Orduan, ni eske ez detu lertzen, eta nahi ez zait asko kostatu lan hau egitea. Orduan ikustet berriz ere badukala zer ikusia, bueno, gogoarekin, kontzientzia batekin eta eremu erosoago batzuk sortzearekin, naiz eta podcast batean gaina ahotsa grabatzen den, esan dut esposizioan ikustet paperean baino handiagoa dela. Hala ere, ez dituzuela aurkitzen, ba lasai, ze badazkagu direktorio batzuk nun badauden emakume adituak. Orain dela urte batzuk martxan jarri zen Gabiltza emakume adituen biltokia, esperientzia interesgarri bat izan zen, baina bueno, denbora eta diru aldetik ez egonez etzan ez elikatu, azkenen bere hortan gelditu zen, baina bazan hori biltoki bat emakume adituak, era guztietako emakume adituak zeudenak. Bestalde badago Artizarra, UEUK martxan duena eta Emakundek ere badauka bere direktorio propioa. Lehen aipatu detena, pentsatu dugu zergatik ez dituzten emakumeek, ez ditugun emakumeok habitatzen ere muhoiek, ba, horren erantzuna izan zen, orain dela gutxi hainbat kazetarik eta analistek sinatu genuen irautea irautzea denean manifestua edo iritzi artikulua, eta bertan kontatze genuen bat tertulietan zer nolako egoera deserosoak bizi behar izan ditugun. Bestalde, nik uste oraindik betaurreko moreak jarrita oraindik jarraitzen dugula rol eta estereotipoak erreproduzitzen, balen aipatu detena argazkia atera inflazioagatik eta hori irudikatzeko supermerkatu atera jo eta emakumea konpra egiten, edo kirolkazetaritzan oraindik naiz eta bueno, gero harritxok esango du, baina naiz eta ari den nolabait aldaketa hori gertatzen. Kosta egiten zaigu emakume kirolariak, kirolari bezala bakarrik irudikatzea, eta abar. Indarkeria matxista tratatzearekin ere, oraindik daude praktika txar-txar pila bat. Eta egia da, niretzako gai honek ematen dula askotarako, baina ekarri ditute puntu batzuk,
ba, besterik gabe gogoan eukitzeko bazuetako norbaitek bezakit. Ekezka hori badu edo hortan ari baldin bada ba, gogoan eukitzeko. Hau ez da inolako dekalogoa, baizik eta nolabait ibilian ikasitako edo bueno, kontuan hartzeko ba, hausnarketa bat. Batetik eta hau Maria Gorosarri irakasle, EHUko irakasleak asko aipatzen du ustezko keria. Gizonezko batek hiltzen dunean bere emaztea beti ustezko hiltzailea da, ustezko erasotzailea da, ustezko abusuak egin dizkio. Inkluso iritsi da puntu batera ekintza bera ere ustezkoa dela. Hau da, bortxaketa ere ustezkoa dela. Bortxaketa bat lapurreta bezala inoiz ez da ustezkoa gertatu da. Egia da, legez, ezin ezula akusatu norbait epaiketaren aurretik, baina beti badaude formulak esateko. Gizonezko bat atxilotu dute bere emaztea hiltzea leporatuta. Horrezago ustezko kerik, horretzea hankasartzen ari legalki eta argi uzten ari zea zein dan zure posizionamendua, ez? Ez da hil, hil dute. Gain informazio alarmistaren aurrean, alduntze feminista edo mugimendu feministari ahotsa ematea azkeneko egunetan irakurri dute albiste bat Tinderreko emakumeen 122 jasan dutela erasoren bat gelditu direnean. Oso albiste alarmista iruditzen zait eta beste erabatea landu daitekeela iruditzen zait. Bezakite jo dezakezu mugimendu feministakea horri buruz egin duen ikerketarik, ziztadekin gertatu zen berdina ez, iazko udan dena zan ziztadak eta kontuz emakumeak, ez jantzigo ona, ez jumakarrik etxera, eta bar, bueno, zer dio mugimendu feministak honi buruz, zer dio antolatuta dagoen indar guzti horrek. Morboa ere badago, arinkeria ere badago, ba, bizilagunek esaten dute oso jatorra zala eta ai, bapatean hildu eta holako ez interesatzen ez aizkigun datu pila bat. Uste eta lehen aipatu dut doitasuna eta Maite Asensioke orain dela gutxi atera du erreportaje bat, bere bikote oiak pultxera telematikoa duen emakume batekin elkarrizketa bat. Ez? Eta testigantzak oso importantea dira, baina oso importantea zen testigantzarekin batera zijoan erreportajea ba, pultxera telematiko oiek ekartzen dituzten arazoei buruz. Ez geratzeko bakarrekan lekukotasunean eta morboz denoi gusta ez daigu, ez? Gertakari izkutukoena ezagutzea, baizik eta bueno, informazio orokor edo marko bat aipatzea. Eta bukatzeko, ba, bueno, urtero indarkeria matxistaren hildakoen kontadorea zeroan ez jartzea, eta horrekarri eta hilketa matxisten mapa ba, berriak baduna, 2003-tik ikusi daiteke, ba, kasu bakoitzan nolakoa izan da, nun, eta bueno, horre estadistika batzuk atera daitezke eta nola luzatzen nahi naizen, ba, arkaitzezu jarriko, jarrita hilketa matxisten mapa listo azaltzen zaizue. Bukatzeko aipatu nahi nulako diotriak doitu behar ditugula ala ere eta nik ere bai, osea egunero eta feminismoa kazetaritzaren erdigunean jartzea dela zeharlerroan jartzea eta beste kontu batzuk ere mai gainean jarri behar ditugula, ez? Emakumeen gaietatik haratago joan behar dugu. Aurrekoan esan unina, et Irak, Kurdistan eta Turkian gertatutako lurrikara begira feministatik landu, ez bakarrik martxoaren 8a kubritu, eta baztertutako gorputz bizipen eta narratibei ere lekua egin behar diegu. Lehen asuntak aipatzen zu zertarako ekartzen ditugu, LGTBIQ+ komunitatearekin uste eta oraindikan hori gerta dezagula, ez? Izaki mitologiko bezala konsideratzen ditugula eta ekartzen ditugula elkarrezketa bat egiteko horri buruz eta listo. Eta hori baino gehiago badira edo horri buruz baino gehiago ere hitz egin dezakete. Eta gauza bera migrazio gaiekin adibidez irutsuloko hitzak egin du bezaki proposamen bat edo prozesu bat jatorri diferentetako jendea elkarrizketatzen dute, baina ez, ba ezakit, ba igual elkarrizketatzen dute auzoko dendaria delako, ez txinatarra delako, ez? Eta noski, seguraski, bere migrazio historia azalduko da erreportajea, baina hori ez ardatza beste bat da. Horretaz gain, noski, Mendebaldeak duen eta inposatu duen ikuspegi bitarra eta okzientala gainditzen alegindu beharko ginateke, naiz eta noski, horrek eragiten digu, ba, guri ere, gure posizio privilegiatuak nola baitza lantzan jartza, eta hori da, azkura eragiten diguna, eta nik uste hori dela orain, ba, gure
erronka. Eta ba, kazetaritza egiteko eta elkarrizketak egiteko ba, modu berriak esploratzea. Eta hola, ba, 20 minututan errex-errex ematen du, baina ez da. Así que ya está, hemen gatuko naiz. Eskerrik asko, Maider. Bueno, bigarren aukera bat, galeraren bat luzatzeko, argitzeko, kontra emateko, Maiderri. Ez? Bueno, ba, aurrera ingo dugu. Eskerrik asko, Maider. Aipamen txiki bat, izlariei baimena eskatuko diegu, baino ematen badigute behintzat, eta zuek posta elektronikoak eman dizkigu zuenez, ba, asmoa bada gaurko materiala zuei ere bidaltzea, eta asuntak aipatzen zuen bezala, ba, gutxienez, 21 egunetan zehar, ba, esteka, gehigarri, lotura, webune horietan arakatzea eta aukera izatea, ba, gai guzti hauek jorratzen jarraitzeko. Mila ikuspegitik jorratu daiteke gaurko gaia, eta gaurko kartela edo izlari, maikideak eta aukeratzen saiatu gara askotariko eremuak ukitzen, baina bai geratu zaigu sentsazioa, ba, nolabait, ba, motz geratu garela edo ezin iritsia, ba, ukitu nahiko genituzken gai guzti horietara, eta horregatik, ba, bideo honetan ere bildu nahi izan ditugu. Esango nuke bertsoaren miopia dela, garai bateko diskurtso edo garai batean funtzionatzen zuten diskurtsoak oraindik ere zilegistatzea, baina horren gainean diskurtso horiek kritikatzeko edo lekuzkanpo dela ulertzeko ikusteko ezintasuna. Emakume musikariak asko geha, plazan topatzen geha eta elkarren babesa deu, musikaskolak ere emakumez beteta dikeu, baina badalderdi bat oso maskulino izaten jarraitzen duna, ez? Kontzertuak ematea jute geanen, antzoki baten sartzen baldin magea, horratzean dauden bai zuzendari artistikoak, koordinatzaileak, soinu teknikariak, argi teknikariak, gizonezkoak izaten jarraitzen dute. Bueno, abuke iruki laurezetik komunikazioa ulertuta zerbait ez, zerbait zabalagoa moduan edo, eta azken batean norberak ze hartu eman daukan ingururarekin eta entzuko pertsanekin ikusten dugu badagoela miopia bat, tagian gizonezkoak izaten duguna gure hitz egiteko eta komunikatzeko eratan nola erabiltzen ditugun bueno, modu patriarkalak, askotan paternalismoan jausten garela, eta bueno, pues, horretan kostatzen zaigula ikustea, ez? Badaukagu hor, findu beharra gure begira. Bueno, gure alorrean, komedian, betidanik hain maskulinoa izan den alor batean, nik uste dut, miopiarik handiena itxutasuna ez esateagatik, dala jarraitzen dugula beti erreferente eta adibide maskulinoetara jotzen, ez? Beti komedia iturri izan ditugun erreferente berdinetara jotzen eta kosta egiten zaigula beste erreferente mota batzuk sortzea. Eta horrekin lotuta, ni uste dut baita ere, adibiderik garbiena edo miopia nagusiena izango litzatekeela baita ere, emakumeentzako komedia iturri berberak erabiltzea beti. Esan nahi dut, badirudi emakumeek komedia atera dezaketela bakarrik beren amatasunetik, emakumetasunetik eta ez dakit, bikote krisiak eta horrelako gauzetatik. Pixkanaka uste badela gauza bat aldatzen ari dena eta zorionez zabaltzen eta normalizatzen ari dena emakume komikoek edo zer gauzetaz hitz egin ahal izatea, baina zoritxarrez nik bizi izan ditut garaiak hori ezinezkoa zen guztiz, ez? Orduan, ba, nik uste dut hori dela miopia edo itxutasun nagusietako bat aldatzen saiatu beharko ginatekena. Ezkerrik asko! Bueno, ikusi dugu, gai honi tiraka-tiraka beste jardunaldi bat osatu alko genukela, bai? Orduan, akaso urrengorako, bai? Mahai ingurua osatuko dugu orain, hasteko partaide bakoitzarekin solasaldi txiki bat egingo dugu, eta guztiekin hitz egin ondoren, galderetarako tarte bat ere
irekiko dugu, berri zerrepikatuko dut, publikoko edozeinek parte hartzeko goa izan ez gero, zalantzaren bat argitan ez gero altxe eskua lasai, eta lotxatientzat, ba, nortasuna sarean traola erabiliz ere, ba, saren bidez galderaren bat botaz gero, ba, ekarriko ditugu jardunaldira. Beraz, ez da dia aukera faltagatik izan. Arritxu Iribar, kirol esatariarekin hasiko gara, ezagutu dezagun gehiago. Arritxu Iribarrek gaina, zumaiarra da. Euskal Filologia ikasketak egin zituen, eta handi gutxira, Euskadi Irratian hasi zen lanean. Geroztik, bertan dabil esatari moduan. Goizeko magazinean hasi zen lanean, baina orduko arduradunek berehala ikusi zuten Arritxuren kirol zaletasuna, eta dagoeneko ia 35 urte bete ditu kirol esatari gisa. Kirolen artean txirrindularitza du kutxunen. Gipuzkoako Txirrindularitza Federazioko kide da eta Zumaiako kadete eta juvenilien zuzendaria ere bai. Kaixo, Arritxu. Arratsaldeon. Arritxu, ia 35 urte Euskadi Irratian, kirola emankizunetan, markatu kirola albistegietan, asko aldatu dira gauzak? Asko ez dakit aldatu dira, baino egia da oraindik ere aldatzeko asko dagoela eta bide egiteko ere badagoela. Baina bai, argi dago aldatu dela. Gizartearekin batera, baina zer ritmotan batera hori ez dakit nola esango nuken. Begira, nik beti bizi izan dudan sensazioa da, gizonezko jaiotzatik genetikoki desberdinak zaretela, gen bat gehiago daukazue. Berez ja, kirolaz ulertzen duzuela jaiotzen zarete. Emakume gen hori ez daukagu, orduan bizitza guztian ia demostratzen joan behar duzu, horretaz ere ulertzen duzula edo jarraitzen duzula. Eta bueno, ba, zilegi dela zuk ere hortaz iritzia eman alizatea. Laroita zazpian, irratian hasi nintzenean, pare bat urte lehenago, pentsatzeko, ba ez dakit, urte asko diregia da, baina hortxe dago. Adibidez, txirrindularitzan emakumeek ezin zituzten lasterketak jarraitu. Ezin zen, gaur egun hori normaltzat jotzen dugu, ba, garai hartan ez. Eta bazen, donostiar bat, Miren Gaska kadena zerren aritzen zena, eta Txomin Perurena zuzendariak teka taldean zegoenean ausardia izan zuen, baina begira nola jarraitu zuen lehenengo karrera. Mekanikoz mozorrotu behar izan zuen. Buzo bat, txirrindularitzakoa, Buzo mekaniko bat jantzi, bisera bat jarri, eta antxe joan zen kotxa. Eta hori, ba, 85 edo izan zen. Beraz, urte, bai, asko dira, niretzat ez hainbeste, eren egungo kontuetaz ari gara, ez da. Pixkanaka, bai, aldatzen ari da, eta batetik dago, guk kazetariok izan dezakegun, ba, irudia, itzala, ez gara asko oraindik ere emakume kirol kazetariok, gero eta gehiago, baina oraindik ere gutxi gara, eta oso mundu maskulinoa eta maskulinizatua da. Kirola bera ere, emakumezkoetan, eta begira ja nik egin dut akatsa, ez? Kirola eta emakumezkoetan, ja hizkuntza horrek zerbait adierazten du. Kirola berdin da, emakumeena edo gizonezkoena, eta horretaz horrela hitz egiten dugu askotan, ez? Ematen dugu. Futbola. Lehenengo mailan, bigarren mailan, emakumezkoen futbolean, ostras, ez da regional mailako, ez desberdin trata, bueno, egiten dugu hor mailakatze bat. Hori ere, bueno, ba, normalizatzen joango gara. Beti dut gogoan, Josu Urruti Atletikeko presidente zela, batzar nagusi batean, nesken taldea lider zen eta gizonezkoena gaizki zebilen. Eta orduan, ba, diru kontuak, aipatu eta beste, eta klubaren egoera, eta horita, bazkide batek edo akziodun batek galdetu zion. Eta taldea nola dijoa? Claro, jose, aukere historikoa galdu du, ez? Esan baldin bazuen, ba, primeran, aurrena doa, zer gehiago nahi duzue?
iaz liga irabazi genuen eta aurten ere irabazi egingo dugu. Eta gutziko zituen guztia plantxauta, hau tontotu eginda. Claro, galdetzen zioten mutilen taldeaz, horrere, ari da aldatzen, baina oraindik ere parametro horietan mugitzen gara. Oin, autokritika ere egin behar dugu, eta beste realitate bat ere azaldu nahi dut, hausnartu dezagon, ez? Emakumezko batek kirola egiten duenean, orain arte, askotan, notizia izan da zerbait irabazi duenean. Eta horreman izan zaio lehentasuna. Edo bueno, hori da. Hor eginda ikusgarri. Mutilak, bestakit, eguneko entrenamentoan, niri ze importa zait, bost buelta eman dizkioten zubietako zelaiari, ordu erdi aritu diren baloiarekin, ez zait importa. Baina bai, hori notizia da. Claro, orrialdeak ere saldu eta bete egin behar dira. Emakumezkoak ez, liga irabazi behar dute, ba, notizia izateko. Baina era berean, zer egiten ari gara. Orain dela gutxi, zestapuntan Winter Seriesak jokatu dira. Beharrezko alda une honetan, 14 urteko neska bat, kirolari profesional bezala, medio guztietan, jende guztiaren aurrean jartzea. Hori da, nahi dugun, normaltasuna, parekotasuna, ezin aldugu itxoin, ez? Eta gauzak behar den bezala egin. Tratatu dugu, eta saldu dugu, Durangoko frontoia bete da, bapena ematen zidan, egitan. 14 urteko bineska, zarrena 18 urtekoa. Puf, eta neska horrek, baziren bi 14 urtekoak. Bale, neska horri eman zaio izugarrizko, bueno, bai, erakutsi da, eta ze joku maila, eta zer, mutil batek badakizue hori lortzeko, telebistan azaltzeko, ze bide egin behar duen, ze zailtasun dituen, kontuz, non eta nola mugitzen ari garen, eta nora goazen. Eta kirolak daude, begira, gaur gure etxe santuan behintzat, turra zen albiste, ez? Atzera kontaketa hasi da, egun egun barru turra hasiko delako. Jo, kriston tristura eman dit, zesan, turra bigarren aldiz abiatuko da Euskal Herritik. 1992an, Donostian, aurten Bilbon, ostras, 2000-garren urtean, Joanes Omarribak, iruturri irabazita, turra Bilbotik abiatu zen, dut inon aipamenik entzun. Puf, eta ematen du adibidez ziklismoan eta emakumezkoen ziklismoaz ari garenean, berriz ere utxetik ari garela. Ez dakit, zergatik, ez? Eta guk geuk ere zergatik sentitzen, oh, eta emakumeen ziklismoa bultzatu behar dugu. Ja, baina orain dela 30 urte, orbea talde bat izan genuen Euskal Herrian, aurrekarik izan ziren, eta inorreztak, baina oraingo neskak ere, ez dira gogoratzen hartaz, eta ari dira, orain irabazi egin behar deu, lortu behar deu, egin zuten, lortu zuten, ez dakit. Aipatu izan dezu, Arritxu, gai guztiontan, ez, ba, ikuspegi parekidean, kirolean, Euskadi Irratiko kirola albistegiak akaso salbuespena direla, zein zentzutan esan izan duzu hau? Esan izan dut, bat, nire lan egiteko, ba, izan dudan moduagatik edo neure bizipenetatik ni lehenengo momentutik inoiz ez nahi sentitu, esan dezagun, emakume gizonezkoen talde batean. Sentitu naiz bat gehiago, kirolkazetari bat gehiago. Eta hori nire lankideei asko eskertu batzutan esaten dut, eta esaten dut, ostras, zergatik eskertu behar dietez? Nik nire ez diat esan, eskerrik asko beraiek gizon bezala tratatzen ez dakit horrez, neure, zean baino bai, sentitu naiz bat gehiago, eta hori da, hori aipatu izan dudanean, ba, nabarmendu nahi izan dudana, ez? Eta gero, hortik kanpo, batzutan hori sentitu izan dut, euskeraz lan egiteak, eta emakume izateak, zenbait ate ere ireki dizkidala.
Eta elkarrizketatu batengana joan edo ez dakit edo noren agerturatutakoan desberdin tratatu izan nautela, baina horrek erraztu ere egin duela nere lana. Igual beste goxotasun bat o beste konfiantza, Elena aipatu duzu, ez? Eremu seguru. Eremu bai, bai. Baina eta hori bai gizonezkoetan eta bai emakumezkoetan, berdin. Eta horrek, bueno, bere alde onare badu horretaz aprobetxatu egin behar da. Kirolean ere, emakumeen bisibilizazioari eman izan zaio garrantzia, behintzat ere batzuetan, eta hori egiterako garaian, zeintzuk dira aurkitzen dituzuen zailtasunak, kontrasanak, batzuk aipatu dituzu, dagoeneko? Bai, eta batzuetan, eta kezka ez, momentu honetan, kirol, kazetaritza, ikaragarri aldatu da, baina ikaragarri. Internetek erabat, beste mundu bat ireki du, baina taldeek ere, eta honetan, oso praktika izango naiz, futbol taldeak hartuko ditugu, talen mailako gizonezkoen futbol taldeak. Ni hasi nintzenean, zu joaten zinen, adibidez, entrenamentu batera edo partidu batera, egiten zenuen kronika eta gero zuk esaten zenuen gaur nahi dut, alako. Andoni Imaz elkarrizketatu nahi dut edo ez dakit, edo kotepik gabe, berdin zait. Nik aukeratzen dut. Gaur egun, informazio guztia ja emana da ator. Klubek nahi dutena ateratzen da kanpora. Eta iagu ofizinistak bihurtu gara, heltzen zaigun hori, egia da ere gaur dago hainbesteko aukera, ezin dugula ere denera llegatu. Baina bai bizitzen ari gara beste hori. Klubak nahi duena saltzen du. Eta era berean, nahi duena jartzen du kazetarien aurrean. Ia, beraieka, ez dut, aste honetan, bihar, Asierri Larramendik hitz egingo du. Nik ez dut, eskatu nik zubi mendi elkarrezketatu nahi. Ez, Asierri Larramendi elkarrezketatu behar duzu. Eta zer gertatu da? Zoritxarrez, emakumezkoen futbola, eredu berberak, eredu txarroriek hartzen ari da. Ze pena. Eta ari gara bukle horretan. Gaur egun, askotan kritikatuko ezue jo, ba, zeatik sartu. Eta ez dut, ez digute uzten. Eta nik uste entzulek, nik askotan irratian esaten diet. Ba, gaur esan egin beharko genuke. Gaur eskatu diogu Realari, berdin dio, Osasunari, Atletiki, Alabesi, alako jokalaria, eta esan digute, ez, eta eskatu dugu emakumezko, eta esan digute, ez. Eta iaia, zure lan taldean behar duzu pertsona bat, aste guztiko plangintza jarraituko duena. Ze astelenean eskatu behar duzu norbait, ostegunean elkarrizketatu ahal izateko. Eta eredu txarrori, nire ustez, txarra da, aida, beste kiroletara ere zabaltzen eta benetan lana egitea gustora, behintzat oso zaila dago. Eta iaia lotuta dator beraien nahi dutenekin. Pelotan gertatzen ari zaigu, ikaragarria da. Partidu egunean ezin duzu pelotaririk elkarrezketatu eta esatezu. Aber, mesedez. Bi minutuko elkarrezketa batek, bi hiru galdera egitea, ze kalte egingo dio, gaur iluntzeko edo biharko partiduan, ez partiduan, ez da bezperan ere ezin duzu. Eta futbolean, lehengo zetara itzulita, futbolean, futbol talde guztiek badute, babesten dituzte adin txikikoak. Bigarren taldekoei ez diete uzten komunikabidekin hitz egiten. Ba, pentsa emakumezkoen edo nesken umeen elkarrizketa irudi erabilera hori guztiarekin ze dinamiketa mugitzen ari garen eta ze mundu arriskutsuan sartzen ari garen. Ez daukazu erraza, ez? Ez, momentu honetan, baina lare oso lanbide polita. Eta merezi du norbait hor baldin badago zalantzatan aukeratu eta aukeratu kirolkazetaritza. Lehen, arritxu, aipatu duzu nolabait emakumeen edo emakumeek egiten duten kirolaz hitz egitean
talde horiei erreferentzia egiten berariaz, ez? Aipatu behar ditugula edo dituzuela batzuetan ulertzeko, ez? Baina badakigu zuek hori aldatzeko urrats batzuk eman dituzuela, ez da? Bai, eta bitxia da, egin izan ditugu probak. Gaur programa hasikoet, ba, realaz hitz egiten da esangoet. Realak irabazi egin du, bi eta huts, eta ja aste zaizkizu WhatsAppak eta mezua gailatzen. Galdu egin zuen eta. Ez, nesken taldeak irabazi intzun. Eta horrelako jokoak egin izan ditugu jendeak, edo horrelasi, ez, realak irabazi egin du. Mutilen taldeak, eta, egunen bat ailegatuko da, ez, hori normalduko dena edo. Oso txiki horien garrantzia, ez da? Dudarik gabe. Bai, beti hitz egiten dugu, ez? Turra. Emakumezkoen turra, ez? Hori ere turra dela. Ez, bere izketa hori egin gabe, eta bai, egin izan dugu. Egia da, gurean oso beti, ez dugu lainolako komplejurik izan, ez dakit, bera-berak irabazi du eta horrekin programa bat ireki, edo ez dakit, garai hartan gogoan, Joanes Omarribak irabazi eta lehenengo notizia zen, baina tur guztian zehar egiten ari zena, ez beste komunikabideetan batzuetan bezala, azken egunean irabazitakoan, bun, orduan atera horrekin, ez? Tur horri normaltasunez jarraipena ematea. Normaltasunez, ja, eta astezea pentsatzen, ja, baina eske gizonezkoen turrera guretako norbait joan egiten zen. Eta neskena ez, hemen dijarraitu behar dugu, beti dago joku hori, ez? Oso, maritxu, eskerrik asko. Zuei. Aurrera ingo dugu, ikusi ez duenez, Josuren txanda orain, teknologiaz eta adimen artifizialaz arituko gara, ezagutu dezagun gehiago. Zumarragakoa da Josu Astiria Urtaran, humanitateak eta enpresa ikasketak egin zituen, eta euskararen munduan murgiluta ibili izan da beti. Oso gazte, Ilazki kooperatiban hasi zen eta 2006an Elhuyarreko hizkuntza zerbitzuen saian hasi zen lanean. Garai hartan hizkuntza teknologikoak unitate txikia zuen, baina pixkanak haziz joan zen eta 2019an egindako antolamendu aldaketa baten ondotik adimen artifizialari espazio zabalagoa eskaintzen zaio. Hortik sortu zen orai NLP teknologiak. 15 bat lagun dabiltza lanean bertan eta Josu bertako koordinatzailea eta Elhuyarreko zuzendaritzako kidea da egun. Josu, adimen artifizialaren eta saren neuronalen ikerketa gunea da orai. Zer moduz dabiltza makinak? Zer moduz dabil adimen artifiziala komunikazio parekideari dagokionean? Bueno, ondo dakizuen bezala, adimen artifizialak sekulako impactoa izaten ari da gaur egun, ez? Eta, bueno, geroz eta gehiago ari gara makinen bidez hizkuntza sortzen, ez? Eta horrek nik uste oso kontziente izan behar garela, makin hauek guk sortutako adibidetatik ikasten dutela eta hor interbenitu behar dugula, ez? Orain arte adimen artifizialako teknikek tekniketan estrategia bat zegoen eta makinei hizkuntza bera irakasten zitzaion, bai? Gramatikak, hiztegiak eta bar, eta hori oso kostosoa zen. Gaur egun aldiz, sare neuronalen bidez, sare neuronal horiek gure prozesu mentalak imitatzen dituzte. Nola ulertzen dugun eta nola sortzen dugun imitatzen dute sare neuronalen bidez. Eta testu askoren bidez, testu horietatik patroiak ikasten dituzte eta hizkuntza sortzen dute. Testu horiek guk sortzen ditugu, bai? Eta guk alborapena ditugu, gure ideologia daukagu, eta orduan, erreproduzitu besterik ez dute egiten, eta gainean makinek daukaten amplifikazio gaitasunarekin, ez? Orduan, alborapen horiek nolabait magnifikatu egin daitezke, edo bozgorailu bezala bihurtu, ez? Orduan, garrantzia handia dauka
adibideetan eta makinetan interbenitzea. Esan daiteke ez direla hain adimentsuak eta ez direla hain artifizialak makinak. Orain hiru lan lerro nagusitan zabiltzate lanean okerrez badaude. Batetik itzulpen automatikoak, nola ari zarete lanean itzulpen hauek parekideagoak izatera bidean? Bueno, gu konturatu ginen, bueno, unibertsitateak egintzun azterketa bat, ebaluazio bat itzulpen automatiko desberdinena, eta konturatu ginen guk egindakoa elia, ba, etzebiela batere fin, ez? Batez ere, arazo ematen da, genero markari gabeko hizkuntza batetik genero markadun hizkuntza batera abiatzen zarenean, bai? Ba, demagun euskeratik gaztelaniara. Eta, bueno, ba, erabaki genduen hor, teknika batzuk martxan jarri behar genitula, eta hor bi estrategia daude bat, eta bat da, adibide orekatuak ematea makinari, esatea izu, ba, gizonezko erizainak existitzen dute, bai? Eta bestela, ba, algoritmoak alborapen horiek detektatu ditzala, ez? Guk lehenengo estrategia erabili dugu, hori sare neuronalari lehendik zituen adibideetan, adibide orekatu pila bat askore ez, eman genizkion, eta egin gendune ebaluazioan, ba, 124ko erroretasatik 1 batera jeste lortu genduen, ez? Elian jarriko implementatuko dugu, eta bueno, gero baude bestelako alborapen batzuk ere, ez da abia puntua da, baina bueno, behintzate gustora geratu ginen, interbenitu ezkero, alborapen horiek saihesteko aukera bat zegoelako, ez. Eta hori eman daiteke beste alborapen askotan ere, ez bak, generoaz ari gara, baina, arrazismoa edo bestelako alborapenak dauden kasuetan ere, interbenitu daiteke eta interbenitu behar da. Bigarren lan lerroa, gure egunerokoan gero eta presentzia handiagoa duten asistente edo laguntzaile horiek dira, ezta? Alexa, OK Google eta gisa horretakoak ezagutzen ditugu. Ba, guk badukagu proiektu bat eskurarekin da talaiosekin, Mycroft, igual ezagutuko duzu, bozgoragailu bada, hardware librean oinarritutakoa, euskaraz dakiena, eta pribatutasuna zaintzen duena, eta, bueno, baitz egiten duena, ez da, izketaren sintesiaren bidez. Orduan, bueno, erabaki bat hartu behar da, ze ahots jarriko diozun bozgoragailu horri, ez? Eta irakorri genduen UNESCO-ko berdintasun zuzendariaren txosten bat UNESCO-k egin zuen, eta esaten zuen, ez? Alexak eta Sirik ez zutela generorik izan behar, ez? Alexak eta Sirik emakumezko hotxa dukate. Eta azkenen estereotipoak reproduzitzen dituzte, ez da? Zuk bozgoraioari aginduak ematen dizkiozu, ez? Eta aginduak ematen diozu emakumeari, ez? Eta horrelako estereotipo asko errepikatzen dira, ez? Automobiletako hautsa gizonezkoa izan hori da, ez? Eta, bueno, saiatu ginen, izketaren sintesi neutro bat sortzen. Zalantzak sortuko zituen, ez dakizuna, gizonezkoa den edo emakumezkoa den. Ez da arreza, baina, bueno, hartu genituen gizonezkoa hots mordo bat, emakumezkoenak, biak nahastu eta algoritmoekin parametro desberdinak ikutu, eta bueno, egin ditugu olako sare sozialetan egin duen olako galdetegi bat, batzutan ondo funtzionatu zuen, beste batzutan ez, baina bueno, esperimentatzea da. Hau galdea berdeena dagoena, baina kontua da, kostiente izatea momentu oro zer ari zaren sustatzen, ez? Eta bueno, eta igual erabakiak hartu behar dituzu, baina erabaki horiek bintzate kostienteak izatea, ez da, zuk hartzen dituzun erabaki hori, gero eragin bat eta impacto bat daukatela. Eta hirugarren lan lerroa berriz, edabideetan emakumearen presentzia neurtzeko garatzen ari zareten zaintza sistema izango litzateke. Azalduko diguzu? Bai, bueno, lehenengo biak izan dira nolabait testuen sorkuntzaren alorrean eta hotxaren alorrean, ez? Baina adimen artifiziala ere erabilia daiteke,
ba, gaur egungo gizarte eredu bat erreproduzitzeko edo baita ere, ba, bueno, ba, politika batzuk hobetzeko, ez? Eta, bueno, azterketa bat egin gendun, neurtzeko emakumeen presentzia zenbatekoa zen edabideetan. Bai? Nolait, edabidek azkenean errealitate sortzaia dira. Bai? Narratiba digital batzu daude, eta narratiba horietan, bueno, balio batzuk sustatzen dira edo beste batzuk, ez? Eta, bueno, azterketa hori egin gendun, testu mehatzaritzaren bidez, ba, bueno, albisteak hartu, bildu, eta neurtu, emakumeen presentzia zenbatekoa zen albiste horietan, ez? Beategiko urtekarian argitaratu genuen artikulu bat egin goienako testuak hartu genituen, Berriarenak eta Diario Askorenak. Goienarenak ateratzen ziren ondoen, bai, tokiko edabide bat delako agian, eta gero Berria. Izan dut, igual Maidarrek esan duen bidetik, ez, agian tokikotasunak eta hizkuntzak euskara daukan eraginagatik, ez dakigu. Eta gero Emakunderekin, Emakundek badauka Begira izeneko behatokia, baita ere emakumeen presentzia neurtzen duna bai, publizitatean eta bai edabideetan, baina eskuzko lana da, eta orduan automatizatu zitekeen eskatu ziguten, eta hori hortan jardun dugu. Eta orain arte saiatu gara nolabait kuantifikatzen, bai? Ba, kopuruetan, zalbiste motatan agertzen zen, baina orain hasi gara baita ere, ba, zenolako roletan agertzen den, agertzen diren, eta baita ere ba, zenolako albisteen garrantziekin eta bar. Eta gero irudiaren errekonozimenduaren alorren ere ari gara, argazkietatik eta bideoetatik ba, baita ere presentzia kuantifikatzeko. Bai? Badukazu ez ere egina. Josu, esango zenuke guzti hau entzun da, edo bueno, bizitzen ari zareten aldaketa guzti honetan, lortuko duzuela dugula, makinak parekideak izatea, noiz bait? Bueno, ez da errezagia da. Eredu neuronal etiko universal bat sortzea oso zaila dela, eta nik uste da alor ezalor interbenitu behar dela, eta oso adi egon, orain, bueno, ba, GPT-3, GPT-4, ba, segurazki probatuko zenituzten, orain sekulako olatua dator berriro, bigarren olatu erraldoi bat, eta horien aurrean, nik uste dugu bezalako hizkuntza komunitate gure arkitektura propioak garatu behar ditugula, gure jakintza eta ezagutza propioa sortu. Horrelako arkitekturen aurrean, ba, ezinezkoa delako eragitea. Eta bueno, ba, nik uste dut, ba, bueno, gizartean dagoen eraginaren ondorioz, makinak eta hor egingo diren ikerketak ba, hartuko dutela bide bat edo beste bat, ez. Oso ondo, Josu. Eskerrik asko. Mahainguruarekin jarraituz, Jone gonbidatuko dugu gurera eta berarekin publizitatearen munduan murgiltuko gara. Jone Amunarri Zubeldia tolosarra da. Ikusentzunezko komunikazioa ikasi zuen Mondragon Unibertsitatean. Berri egunkarian kazetari moduan aritu zen eta ondoren Gure Esku mugimenduan komunikazio arduraduna izan zen. Azken bi urte eta erdian AZK komunikazio eta publizitate agentzian dabil. Arrasaten kokatua, 35 urteko ibilbidea du agentziak eta markagintza eta komunikazio estrategikoa lantzen dituzte. Jone bezeroen kudeaketa eta marka estrategia arduraduna da bertan. Kaixo, Jone, ongi etorri. Arratsaldeon. Publizitatea oso sexista denaren pertzeptzioa dugu guk gurean behintzat, zu horretan zabiltza egunerokoan ere, zer esango zenuke? Bida, duela aste gutxi batzuk izan ginen Gasteizko kooperatiba batean, Ediren izena duen osasun arloko kooperatiba batean, eta bertan, hauek osasun mentalarekin eta asko lan egiten dute. Eta bertako formazioa arduradunak, gaian oso jantzi egiteko emakume batek, azaltzen zigun nola, beraiek egunerokotasunarekin lan egiten duten,
eta nola egunerokotasuna akritikoa den, alegia oso erraz barneratzen dugula, ba, gauzak horrera direla eta kitxo. Eta uste dut hori, bueno, estrapolatu daitekela alor askotara eta publizitatera ere bai. Bai kanpora begira eta bai barrura begira ere. Eta bueno, publizitatea sexista da, baina oro har diskriminatzailea da, bai hizkuntzei begira, klase, arraza, identitate eta bar. Orduan, bueno, orokorrean kontutan hartuta diskriminatzailea da. Eta hortan, ba, oso paper garrantzitsua jokatzen dute komunikabideek eta jokatzen dugu komunikazio agentziok. Beraz, bueno, uste dute aukera horiek baliatu behar ditugula positiboki eragiteko eta imaginario positibo bat edo imaginario egoki bat sortzeko gizartean estereotipo eta diskriminazio berdin indarkerietatik aparte. Eta aipatzen duen sexista dela publizitatea kanpora begira eta barrura begira, kontsumitzailearen gana iristen den edukia sexista delako, hain justu eduki hori pentsatu, sortu, garatu eta batez ere erabakitzen den guneetan nagusiki gizonak daudelako. Eta, bueno, bazorionez geroz eta emakume gehiago ari gara sektorean lanean, baina oraindik ere datuek diote, eta bueno, egunero bizi dugu gizonezkoak daudela erabakiguneetan. Orduan, batetik hori, bi plano horiek kontutan hartzea. Eta gero, askotan planteatzen den galdera bada ez, lehenengo oioa edo arrautza, markak dira gizartearen isla edo gizartea da marka edo publizitatearen isla. Eta, bueno, zirkulo bizioso bada, eta atera nahiko nuke zirkulo bizioso hortatik gaur nabarmenduz. Eta gainera datuek diote, gero eta herritar gehiago uste duela, markek edo publizitatek, ba, gizartean eragiten dutela, eta pertzepzio hoietan ba, influentzia handia dutela. Beraz, ba, bueno, uste dut erantzukizun hori geure gain hartu behar dugula, naiz eta nekeza den. Eta irautea iraultza denean artikuluan ondo jaso zituzten adibide guzti horiek bizi behar ditugun, ba hori, esan dako iruditza zait aukera hori ba, baliatu behar dugula. Eta bueno, nik egia esan, azetakan bertan harremana dudan bezeroak eta bidelagunak gai hontan esan dezaken nahiko kontzientziatuta daudela, nahiz eta beti daukagun margen txiki bat hobekuntzetarako, eta bueno, hortan alegintzen gera, eta uste dute hori gure lana ere badela. Eta gero zorionez, ba, ditugu beste bezero batzuk ere, ba, zeinen gandik ikasten dugun gai hauen inguruan, eta bueno, zentzurtan zortekoa gara. Zer esan nahi du komunikazio parekideak zuek bezalako komunikazio agentzia batentzat, edo nola abordatzen duzu, ez, horrelako gai bat zuen lanetan? Ba, bueno, komunikazio parekideaz ari garenean, bueno, aspektu ezberdinak kontutan hartu behar ditugu, lehendik ere aipatu dituzte batzuk. Batetik dago komunikazio berbala hizkuntzari dagokiona, bestetik dago komunikazio bisuala, bueno, aspektu ezberdinak daude zentzu hortan. Nik alare erdigunean jartzen detena da erantzukizuna. Eta ulertzen dut komunikazio parekidea ulertu behar dugula erantzukizun horretatik. Nik esaten dut gure sektorean lan egiteko berez kurrikulumean eskatu beharko litzatekeela ikuspegi feminista hau izatea. Iruditzen zait oso, bueno, ez dinbesteko tresna badala gure egunerokoan, ez dakit kamioilari batek behar duen bezala GPS bat edo mapa bat, edo dentista batek izpilutxoa ahoa ondo ikusteko eta bere lana behar bezala egiteko, uste dut ikuspegi feminista hori, bueno, bai edo bai eduki behar dugula. Eta ez dela, ba, arriskuak handiak diala. Eta lehen pentsatzen egon naiz, ze arrisku motarekin parekatuko nuken, eta bueno, ba, adibidez, enpresa batean gida baimenik ez duen langile bati, pabilloi batean, giltzak ematea, fenbuitz bat gidatzen hasteko, ez? Ba, pixkat irutzen zait, arrisku maila altua hartzen dela, ba, ikuspegi feminista hori ez daukan pertsona bat, ba, komunikazioan lan egiten jartzearekin, eta gero horrela gertatzen dira, gertatzen diren istripu guztiak, ez.
nola ez dia gertatuko. Aurre ikusi zitazken, ez da? Bai. Jone, marka bat osatzerako garaian, nola txertatzen duzu genero ikuspegia edo ikuspegi feminista, eta talkarik izan duzu inoiz bezeroren batekin zentzu honetan? Bueno, talka hondirik ez. Nabarmenik ez, badakit egon egoten direla, esan dakoa gu, bueno, ez dakit, hola tokatu delako, nire behintzat talka hondirik ez zait tokatu bizitzea. Nola lantzen dugun? Bueno, aitortu behar dut eta pentsatzen dut toki guztietan hori horrela izango dela, lantaldean dauden pertsonen arabera lantzen da sakonago edo azalagotik. Baina esan dakoa, lantzen ditugu plano ezberdinetan. Batetik dago identitate, marken identitate berbala delakoa, eta kasu hortan, euskeraz geroz eta lan gehiago egin, orduan eta hizkuntza parekideagoa egiteko erraztasun gehiago izango ditugu. Baina euskeraz ere gertatzen dira banka sartzak ezagit martxoaren 8an, oraindik ere zenbat aldiz entzun dugun martxoaren 8a ospatzen ari gara. Eta hori zuzendu behar izan diegu bezeroren bati, adibidez. Eta gero dago, identitate berbalari lotutako, osea, bisualari lotutako guztia. Esan dezakegu gaur egun indartsuena, zalantzari gabe gizartari begira. Eta bueno, posor aipatu dira hainbat gauza ez, ze pertsona hautatzen ditugun zertarako, ze influenzerren gana jotzen dugun proiektu konkretu baten arabera. Eta bueno, hor ondo aukeratu behar dugu nor, zertarako, eta ze transmititu nahi dugun pertsona horrekin, edo ilustrazio horrekin, edo estetika jakin batekin ez. Hor badago beste plano bat. Soinu bidezko identitatea ere indarra handia hartzen ari da, podcastak aipatu dira. Eta Josuk ere aipatu du ahotsen kontu hori, ez? Geroz eta marka gehiago ari dia lantzen soinu bidezko identitate hau, eta batetik gabe doinuak eta bar, baina erabaki potolo bat da marka batentzat, ze ahotsek transmitituko duen marka horren berri, ez? Eta hori erabakitzerako garaian, estereotipoetara jotzen da ikaragarri. Naiz eta estereotipo ez hitz egiten dugunean normalean bisualera jotzen dugun. Soinu bidez ere pila bat jasotzen dugu. Eta, bueno, adibide oso argi bada, jakituria edo esperientziaren ahotsa bilatzera jotzen denean, normalean entzuten duguna gizonezko heldu ahots grabedun bat, ez? Adibide errez bat jartzearen. Baina, hortik ere, lanketa handiak indaitezkela. Eta, gero da, identitate sentxoriala, horrez nahi sartuko, baina horre ziurrongo dela zer landu. Eskerrik asko, Jone. Eta, mahai ingurua osatzeko, azken gonbidatua, Tania, irakasle eta ikerlaria. Tania Arriaga Azkarate iruindarra da jaiotzez. Formazio zientziak ikasi zituen Euskal Herriko Unibertsitatean eta ondoren bi doktoretza egin ditu EHUn eta Renoko Unibertsitatean. Euskal Ekoiztetxe ezberdinetan aritu da telebista saioetan eta baita Nafarroko irrati txikietan ere. EHUko Komunikazio Fakultatean 8 urte daramatza irakasle eta ikerlari lanetan. Eka Europako hizkuntza gutxituetako hedabide eta kazetaritza ikerketa taldeko kide da. Eta baita bitartez ikerketa taldeko kide ere. Bertan, beste zenbait ikerketa ildoren artean, genero ikuspegia komunikazioan eta dozentzian jorratzen dute. Kaixo, Tania. Kaixo, arratsaldeon. Ikusi duzu zeinen ongi idazten dudan, eh? Eta ze azkar. Ze ongi, ze gogor. Tania, ikasleekin harreman zuzena daukazuzuk, zer da ikusten duzuna, ari gara hobetzen komunikazio parekide baten norantzan? Benetan, lehen esan dizut ere oso galdera zaila iruditzen zaidela, azken buruan nire esperientziatik, ez da egunerokotasun hortatik, ez dakit, bilatu behar dudan erantzuna. Eta, bueno, nire iritzia eskatzen didazunez,
Claro, ni emakumezkoa naiz. Tarteka saiatzen naiz LGTB ikuspuntua aldudan leku guztietatik sartzen. Eta orduan, nik ditudan ikasleek hori da ikusten dutena. Orduan, nire hortik zer ikusten dut nik? Bueno, ba, hortik ikusten dut ikasle batzuk oso pozik hartzen dutela, ba, bueno, beste ikuspegi batzuk, eta edo, ez dakite, bueno, pues aurrera egite hori oso ongi hartzen dutela. Beste batzuk aldiz, ba, eskapatzen zaizkit, eta ez dira inoiz bueltatzen. Esan nahi dut, handaude, ez dute hurbildu nahi, eta uste dut hor basartzen direla faktore ezberdin batzuk, ez? Pues batetik abotsau dudala, eta ez dudala horrela hitz egiten, eta umorea maite dudala, baita klaseak ematen ditudanean ere. Bueno, ba, ja adin bateko emakumea naizela, eta orduan ere, pues bueno, horrek ere atzera botatzen ditu. Eta bueno, pues zentzu horretan, ba, uste dut oraindik ere asko dagola egiteko. Azken buruan, Arritxuk esaten zuen moduan, 35 urte asko dira eta oso gutxi. Eta, bueno, pairatzen dugun zapalkuntza, ba, aspalditik datorkigu eta ezin dugu egun batetik bestera edo 35 urtetan moldatu. Orduan, bueno, ba, poliki-poliki nik uste dut baietz egiten ari garela zera bide zail, baina, bueno, egiten ari garela. Honen hildoan ere bai, eske, jo, bueltake eman dizkiot eta abertopatzen dudan, EHUk baitare baditu ikastaro oso majo batzuk, bai irakasle eta baita ikasleen dako, eta hor tartean daude, jope, barkatuko idazue, baina presbiziare bai lehen aipatu duzu. Bueno, neri hori da egokitu zaidana. Eta, baina, lehen adibidez, nire garaian ez zeuden alako ikastarorik, ez da? Eta orain badago, ezikidetzaren alde busti, emakumeen eta gizonen berdintasuna, maskulinitateak, hizkuntza inklusiboa, sexu diversitatea, emakumeen aurkako indarkeria, aurren kontrako abusu, zera sexu abusua, horren inguruko ikastaro online baditu Euskal Herriko Unibertsitateak, zera berdintasun zuzendaritza bultzatuak, eta uste dut, jope hori aipatu eta esan behar dagola. Nik parte hartzen dut sexu aniztasunaren horretan, eta urtero jende pilo bat ematen du izena, eta uste dut, bueno, zongi dagola. Hainbat ikerketa taldetan ere aritu zara, edo aritzen zara. Bai. Bitartez taldean esaterako lan hiloetako bat generoa, komunikazioa eta irakaskuntza jorratzen dituena da. Zein da egiten duzuen lana? Bueno, kontua da, ikerketa talde bat, kasu honetan bitartez ikerketa taldeak, bere baitan hartzen ditula 24 ikerlari. Orduan, batzutan lan egiten dugu elkarrekin, baina beste batzutan bakoitzak egiten du berea. Eta oso zaila da jakitea zehatz, niretzat jakitea zehatz mehatz bakoitzak zer egiten duen. Dena dela, bai esan dezaket, esate baterako gure IP-a esaten da, edo ikerlari nagusia, Mari Jose Cantalapiedra dela, emakume feminista, eta ez dela horren ohikoa ere, zera ikerlari nagusia emakumezkoa izatea, hain ikerketa talde handian. Ikerketa talde handi gutxi dago, ez da erresa lakorik lortzea, ezkenean diru laguntzak eta eskuratu behar dira ministeritzatik, eta, bueno, ba, da unibertsitateko intra gauza horiek, eta normalki gizonezkoak izaten dira. Orduan, nik badakit, hori, pos Mari Jose feminista dela, eta saiatzen dela alduen guzietan, hori transversalki bada ere, hori txertatzen, bai. Badukazu, ikerketa... Barkatu, jo, eske esaten ezpadut, akatuko nau, ikerrek akatuko nau. Baita ere, martxan jartzen ari gara, gaztelaniaz da Observatorio de Periodismo Machista, eta
esate dut gaztelaniaz, gehien bat gaztelaniaz ateratzen diren albisteak ikertuko ditu, eta hori da pixkatxo bat badu zer ikusia maldito bulo horri horrekin, eta bueno, hori da asmoa, ez da, identifikatzea, eta web horri batera, zera, web horri batean biltzea, eta gero horiek sare sozialetan ateratzea, zabaltzea, salatzea, eta hori ere bai egiten ari gara. Eta gero beste, ni beste ikerketa batean ere bai, zera, proiektu batean nago, Josafcom izena du, zera, gerra korrespontsalen inguruko ikerketa da, eta hor ere bai transversalki pues, aztertuko da alderdi hori. Badaukazue ikerketa bat, zeinetan ikusi duzuen, nola ikasle gehienak, euren burua feministatzat badute ere, ez diren gai parekidetasun ikuspegitik egokiak ez diren edo utxuneren bat duten titularrak detektatzeko, ezta? Bai, oso ikerketa polita izan zen, esanen dizuet, zera, izenburua, azkenean, ikerketa hauen izenburuak diabolikoak izaten dira, eta, joa, bertopatzen dudan, berdintasunaren erronka komunikazioko unibertsitate prestakuntzan, konzientziaziotik, genero ikuspegian trebatzera artikuloa. 2019an aurrera eraman genuen, eta bai, kontua da, gehienek haien burua feministatzat dutela, eta hori oso ona da, hori behar bada galdera hori duela 25 urte egin izan bagenu, pues, erdia aterako litzateke edo gutxiago, ezta? Zentzu hortan hori pues, oso ongi dago, baina gero pixkatxo bat gehiago aztertuzkero, sakonduzkero, ikusten dugu asko edo batzuk azalean gelditzen direla, ezta? Eta pixkatxo bat ematen du epaitzen ari garela zentzu batean, ez? Ematen du, jope, ez da nahikoa. Ez, edo, eta ez da hori ere ez da plana, baina bai, bueno, pues 400 eta piko ikasleren artean inkesta bat zabaldu zen, gizarte eta komunikazio zientzien fakultatean, eta hori ikusten da, feministak bai, gehien bat berdintasunaren alde egiten dutenak, nik uste, eta hoia nire iritzi partikularra da, berdintasunaren horretan gehien bat dela aukera berdinak nahi dituztelako izan. Gero eta gogorragoa delako jakitea aterako zarela fakultatetik eta zure ikaskideak baino aukera gutxiago izanen dituzula emakumezkoa zarelakoz. Eta hori nik uste gero eta ezin dutela jasan, oso argi ikusten dutela. Baina hortik eta pixkatxo bat sakontzen dugunean, bai ez dagoela oso garbi, pues, adibidez hizkuntz parekidetasun hortan, pixkatxo bat ez dietela garrantzi gehiegirik ematen, edo zera, violentzia matxistan ere bai, ez dutela sobera ongi identifikatzen izenburuak titularrak jartzen dizkiezunean, ba, zer den zuzena edo zer egin beharko genukeen gizarte goxoago batean bizitzeko, edo zer keztuen hori horren ongi adierazten. Ez dakite azaldu da nire burua. Ba, oso ondo ulertu da. Halako zerbait, bai. Tania, aprobetxatu zainbat pertsonak aipatu dutela, izlariek, maikidek, podcasten gaia, euskarazko podcasten gaia, hotxaren garrantzia edo pixua markek nola, ez, horri heldu dioten edo horri kaso egiten nahi dian. Badakigu euskarazko podcastak ere aztertu izan dituzula, zer nabarmandu dezakezu ikerketa horretaz edo zer behatu dezue? Bai, ulertuko duzu, osea, ni persona bakarra naiz jainkoa, eta salsa askotan sartua nagoen arren, ezin diot danari eutxi, ulergarria da. Orduan, kasu honetan, ni lanean ere bai banabil Arantza Gutierrez eta Itxaso Fernandezekin. Eta haiek izan dira, hiruok batera gabiltzan arren, haiek izan dira horretaz gehien arduratu direna. Eta nik aldiz hartu nire helburua zen LGTB podcastak
topatzea eta bilatzea. Eta horrengatik azkenean zera elkarrizketa bat besterik ezin izan nuen egin. Zeren eta podcastetan nik behintzat eta kontrakoa esaten baduzue, mesedez esaidazue, bilana bil, bat eta bakarra topatu nuen, Twitchen egin zutena Irune Astiz, eta beste eta Unaik, orain naiz horituko izenekin oso txarra naizelakoz, eta gero zabaldu dute, bueno, 9-10 kapitulu atera zituzten, hainbat meloi zenbait Macedonia, uste duz zuela izena, eta hortan, bueno, orain saiatuko naiz egiten LGTB irratsaioen historia laburtxo bat. Eta horren bila nabil. Baina harrigarria da, alako batean, horren beste podcast feminista izatea, patapun, baita ondas bat irabaztea ere, eta aldiz LG podcastik ez egotea, edo bat bakarra egotea, eta ja gainera egiten ez dutena, eta ez egoteagatik ez dago ez da irratsaio, LGTB irratsaiorik ere. Aldiz beste inguruko beste irratietan pues, egon badaude, edo espainolez alakoak entzun nahi badituzu, badituzu 11 aukera. Orduan, hori ere bai, badaude utxunea, edo iruditzen zait, batzutan pixkatxoa gure burua kritikatzeko, pixkatxo bat, iruditzen zait batzutan oso trebeak garela olatuak harrapatzen, komunikazioan oso trebeak gara, euskaldunok, iruditzen zait, eta orduan datozenean alako olatuak harrapatzen ditugu eta egiten dugu egin behar dena, baina ez dakit egiten, baina hori, behar bada pixkatxo bat gehiago sakondu beharko genuke, ez da? Eta edo egin benetan, edo aukerak eman alakoak egin nahi dituztenei. Ze Irune Astiz fijo pozpozik egonen litzatekela Euskadi Irratian horrelako zera irratsaio bat aurrera eramaten eta pixkatxo bat kobratzen. Eskerrik asko, Tania. Zuei, gonbidatzea bat, zuei. Mainguruko lau esperientziak entzun eta gero, beste aukera bat, galderentzat, azkar jarraituko eta horrela, lasai, ez izar ditu. Orain, izlari ere, bai, badago bat, markatu, zetu dikusi, entzane. Bai. Ekain, hemen, aintzane. Aprobetxatu zaukera, eskatuko dizuet igotzeko, Asunta eta Maider. Porra alusiones edo. Ez lasin, badakat. Bai. Jo, egia esan nik zalantzakat bai eztapen horrekin zentzun dituta adibidez euskal idazle emakume pila bat kejatzen emakume idazle edo literatura femeninoa idazten dutelako, ez? Netzat gauza bat da ze sozializazio eduki dugun eta horrek nolabait behartzen gaitu izatea amableagoak, izatea adeitsuak ondoan daukagunekin,
Baina, bai, iraultzea denean ze hortan aipatzen genuen gauzetakoa da, jo, nik behementea izan nahi dut tertulia baten, ni izan naiteke oso zorrotza, eta seguraski izango da ere, ba, bueno, beste espazio batzutan nire tokia egin behar izan detelako, eta gero horrek nire kontzientzia feministakin talka egiten du, eta kontuatzen naiz pila bat hitz egiteetela, eta espazio pila bat hartze detela, eta oso zuzen hitz egiteetela, eta igual ondokoari, ba, ez diotela tokia ematen, ez? Ordu nire ustez gehiago batetik, badago sozializazioaren kontu hori, eta ez da inbeste guk gure egiteko modu femenino hoiek indartu behar ditugula, baizik eta egiteko modu maskulinoak eta batez ere okupatzen duten espazio hori guztia zalantzan jarri beharko luketela beraiek, hori alde batetik sexu genero sistemari dagokionez, baino bestetik ez dut uste berariaz existitzen denik hitz egiteko modu edo sortzeko modu femenino bat. Eta gaina nik aldarrikatzet horren ninaet nire tok nahet espazioa hartu ere, eta nahet entzuna azatela ere, eta nahet zorrotza izan esaten dituten gauzeekin. Gero dator, kontzientzia feminista albidetzen ditena, zalantzan jartzea, ba, bueno, nire ahotsak ere ze beste ahots eta ze beste gorputz desplazatzen ditun, nire hitz egiteko modua norra paltzen duen, ez? Baina gehiago dator posizio politiko batetik eta ez berezkotasun batetik. Bai, gehituko nuke alare, gure kasuan behintzat eta gai honekiko lana egiteko eta gai hauek lantzeko moduan bai eragiten dula positiboki, alegia. Zuk aipatu dituzun modu hoien bidez lantzea gai hau adibidez komunikazio agentzia batek bere bezeroekin eta proposamenak egin, zuzenketak egin modu ontara, nire esperientziatik behintzat bai izan da positiboa egiteko modu hauen bidez, ondo jasotzea bezeroak, ba, bueno, evoluzio hori edo eraldaketa hori pixkanaka egitea. Barkatu, azkeneko, azpima, eta gaina badakit igual untan ez gara ados egongo, baino. Netzat antzekoa da bai eztapena esaten danean, ba, gerra kontestu baten edo gatazka egoera baten emakumeak bakegileak diala. Netzat hori nei hori entzutea oso gogorra ite zait ezakit, osea emakumeok bakea desiratu dezakegu edo ez, baina emakumeok ere gerra egiten dugu, ez? Edo gerra egin dezakegu edo gerra testu inguru baten biziraun behar dezu eta horretarako estrategiak martxan jarri. Ordune ezakit ulertu dan adibidea, baino pues gauza. Beste galderaren bat egin nahi badu norbaitek, ba, ni botako izkizuet, beste batzuk, dozeinek erantzun ditzakenak, publikotik ere parte hartu nahi badezu, ongi etorri. Lehenengo galdera izango da, komunikazio parekide batek lagundu dezake bizi dugun jendarte ez parekide hau eraldatzen? Dudarik gabe, mejor ez dut zalantzarik, eta bai esatearekin uste dena esan da dagoela, nahikoa dela. Bai, ni gehitu nahiko nuke, baietz, baino badaudela ere trampa asko jartzen nahi zaizkigunak bidetik, eta justu, bueno, tendentzien artean dago aldarri soziala, sozialen bozgoraiu izatea markak oro harrez. Eta horrek printzipioz, ba, positiboa dirudi, eta bada, benetan marka horiek balio batzuen gainean eraikita balin badue, eta balio horiekiko koherenteak balin badia, gero praktikan. Baino, bueno, aldarri sozialen erabilera jakin batek, ba, arrisko asko dauzka ere, eta katastrofikoa izan daiteke tendentzia hori, jada ez balin bada. Eta uste dut zentzu horretan gizarte bezala edo herritar bezala eduki behar dugula txip hori oso aktibo eta filtro horiek eta ikuspegi kritiko hori hainbesteko gabezian dagoena indartu behar dugula. Eta komunikazio agentziok daukagula erantzukizun berezi bat
sortzen, markak sortzen ditugun enean, marka horiek, ba, esandakoa, koherenteak izan daitezten, aliketa gehien adierazten ari dian horrekin. Lehen, itzartzetan zehar, okerrezanago Jonez zuk, kasu besteren batek, euskera, hizkuntza bezala ere aipatu duzue, komunikazio parekia egiterako garaian, euskerak, lan hau errazten digula esango zenukete. Piskatxo bat, eh? Bikain. nire airera. bai iruditzen zait, zera, euskaraz aritzen garenok, nola baiteko hurbiltasun bat sentitzen dugula, ezta? Eta garela, ba, tribu baten parte. Eta zentzu horretan, gainera, gutako asko, bueno, pues, zera burbujetan ibiltzen garenez, pues gutako asko, ba, feministak edo ezkertiarrak edo, ez? Bueno, pues izan gaitezkela. Baina hurbiltasun eta pixka bat zera senitarteko sena edo sentimendu horrengatik ere batzutan egoera zailak pairatzen ditugunean horiek salatzeko arazoak ditugu. Eta zentzu hortan, iruditzen zait, harritzen nau, ez? Zeinen azkar harrapatzen ditugun olatuak, lehen esaten nuenaren hildora, baina gero mitxu bat dagoenean, edo horrelako historieta dagoenean, ez? Ja, salatzeko, ez diogun gure buruari begiratzen, ez naute, tribu gisa, tribu gisa, eta nola ez den inoiz ezera ateratzen. Ematen du aingeruak garela. Eta orduan, horrengatik esan dut, euskarak bai badu eragina, eta beste batek, baina nik hau azpimarratu nahi nuen. Besterik, gehitzeko? Bai. Baukaztu. Bai. Esponduratzen. Lasai. Bai, askotan esatea, ez? Euskarari markarik ez dakalako errexago dela. Baina azkenian bakoitzaren bihotz eta burua da feminista edo berdintasun aldekoa edo agian hizkuntz batean errexago izkutatzen zu edo hizkuntz batean ageriago da. Baina, eta josok esan du bezala, adimena artifiziala ere guk pasatzen digun testu. Daka, orduan, berdin duzu hizkuntza edo ze kanala zure zuk sinistezuna edo zuretzako normal lana edo zure hori islatzea. Eta gero adibidez tertulietan edo inkluso elkarrizketetan, igual hiru persona elkartu elkarrizketa bat egiteko, baino tertulietan asko nabaritzen da, ez dakagu marka, baino lagunizkeran bai. Ez? Eta orduan ika egiterakoan, pila bat nabaritzen da, zu bazaz programa batera, edo berdintzaite irratsaio batera, edo elkarrizketak egiterako askotan irratian ere, gizonezkoi ika zuzentzen dira eta guri zuka, ez? Eta hor sortzen da desoreka bat, bat amigismoa dana, eta orduan kolegeo bada, bueno, anai dia, azken finean, ez? Eta gu hortik kanpo gelditzen gara, ez bakarri kanpo, baizik eta azpian gelditzen gara. Bai, Josu? Lehen ez dut aipatu, baina guk Elhuyariztegian ingen unkizun garbik eta konturatu ginen badibide asko, ba, bueno, etziala bat ere egokiak eta gainea, hasi ginen saretan, ba, jendeak adibideak jartzen ez izan, eta gero, azkeneko, ba, bost urteetan nola izan da, eta egin behar izan dugu garbiketa hundi xamar bat, baina oraindik badaude. Imaginatu, 88.000 sarrerako iztegi batean adibide pila dituenak, eta bueno, orain dela, ez dakit, lehenengo iztegia 88.000 atako gendun, orain dela 25 urte, ba, orduan, ba, bueno. Metatu dan guztiari, ez da? Hori egin zutenak, ba, bueno, eta hartzen zituzten adibideak, hartzen zituzten gazetaritzatik, edabideetatik. Eta hori bai, aldatu da, adibide bezala jarri nahi nun, ba, esan dudan, genero markarik ez dauka, baina bueno, komunikatzen garenean, adibideak jartzen ditugu, segun nola espresatzen garen, ba, bai, ez.
gure alborapenak agertzen dira. Mundu guztiak argi da, ez? Ez dio komunikazio parekideari garrantzia bera ematen, eta askotan lan pedagogikoa egitea tokatzen da, edo behar hori sortatzen da, ba, lantaldeetan, proiektuetan, eremu ezberdinetan. Nola bizi duzu realitate hau, pedagogia egin behar hori? Sorginoretik pedagogian sinisten dugu. Egia dela ere, Maiderrek esaten duen bezala, batutan nahi ezula borda izan. Edo azalpenak ez eman, edo ja kokoteraino ez da hit. Orduan, edo ere ikusi behar dezu ze lekutan, ze taldek, dian aproposak pedagogia hori iteko, noraino inbertitzen desun hor denbora, gero noski prozesuak bidatzen dugunean horpeti, helburu pedagogiko batean, eraldaketako, eta baino, bai, horreka, segun nun, nola, noiz, norekin, eta noski egin behar dela pedagogia, bakoitza bere ere moan daki, bueno, noiz nago pedagogia egiten, noiz nago aldarrikapen egiten, eta noiz nago lasaitzen. Ni normalen opaso, beza, debitu azkazu lagun femini, ez nago hemen zuzentzeko, eta zera, edo jada parodia estremora eramanda. Adibidez, redakzioan Maite Asensiok bate arrox bat zekantanik guante more bat, ez, eta la polizia del genero. Deitzen, eta hor, ja, pues bueno, pues mano plazoak emate genion ondoko kazetariari, eta ja parodiatik, osea, etiketa hori jartze bat nima zaigu, bueno, ba, ingo, eta generoaren poliziarena, edo, baino ezakitzuek nola aite zuen, edo sonek ezait. Besterik gehitzeko? Bai, oso nekeza da. Baina komunikazioa agentzion kasuan nik uste iruditza zait privilegio egoera batean gaudela eragin dezakegulako gure besterengan, marka batzuetan marka oso potenteengan eta bar, orduan nik paso, oza, sentitza dut ezin detela pasoi, nahiz eta batzutan gogoa euki. Eta, bueno, pozoi, suposatzen du azkenen, ba, erabaki ere muetan, bueno, estatus bat irabazi behar izatea, edo, bueno, ez dakite, konfiantza ere espazioiek irabazi behar izatea. Askotan oso oinarrizkotzat dauzkagun gauza batzuk bermatzea, eta, bueno, ba, etengabe txiporrekin, bueno, ba, arreta hori deitzen egon behar izatea. Hau esaten nahi nahizu eta emateu nahi autokatzaitela. Nire kasun egia ez dala inbestetan izaten, baina realitatea oro arroi da eta nik uste hori kontatu behar dela. Tania. Ba, ikusi, nire esperientzia universitatean da oso, esan dut, universitatea oso jerarkikoa da, eta orduan batzutan ezin duzu. Ezin duzu. Eta batzutan ezin hori egin ezin duzun arren egiten baduzu ba hori hoxe, orduan onaino hitz egin dezaket. Bueno, ba, besterik ezean, bukatzeko garaia da, baina ondain amaitzeko gure lantaldeko goretik saioan zehar prestatutako oroigarri bat oparitu nahi dizuegu bakoitzari. Mesedez, goretik. Jo, eze polita. Falta zuena. Argazkitxo bat aterako dugu, artelanarekin. Horre, horre. Eta. Eze polita.
zoritxarrez nire begira da. Jarri dut. Ba, eskerrik asko, Noreti. Eta amaitzeko bihar, gogoratu, lehen esandakoa, karpetan inkesta bat daukazuela eta asko eskertuko dizu egula betetzea 2024ko nortasuna sarean hobeagoa izan deza, izan dadin. Mila esker denei, izlariei, publikoari, streaming bidez jarraitu zuen horiei, laguntzaileei eta bide lagun guztiei. Hurrengo urtera arte eta eskerrik asko.